Eko 280.000 euro bildu ahal izan ditu azkenean herritarren artean 3 hilabeteko diru kanpaina bilketan. Bi familiak, Baionakoak, seme-alaba gaztetxoekin, eraikineko 2 etxe erosi dituzte jada prezio apalean eta kooperatibaren filosofian. Etxeen gozamena usufruktua izanen dute. Hemen, oro har, ordaintzen dute merkatuaren prezioan, ez da miakururik. Ordaintzen dute eta ez dute jabego osoa izango, bakarri gozamena. Haientako, etxaldek ekarten die segurtamena, haien haurrak bizitzen ahalko direla heben, eta horrek ez du preziorik. Eta montatu dugun sisteman, segurtatzen dugu haien haurrek nahi badute heben bizitu, ahala baduketela. Hori merkatu normalean ezin da. Merkatu normalean da gehienik eskent eta jarrentako da etxia. Orduan nula laguntu xede bat, bezpatakigu ondotik zer bilakatuko den diru hori. Heben aldiz, badakigu, lehen etxe bizitza izango dela, jadanik hori segertatzen aldugu, Baionako 2 etxe dira, beti lehen etxe bizitza gisa baliatuak izango direla, hori lehentze da, eta herritarek eraikirik hori. Herritaren diruarek ilan, eta herritarek diru emaile beno gehiago kudea zale. Gure arteko historia bat da. Kooperatibak lurraren eta bizitegi fisikoaren jabetza du eta erosleari gozamena saltzen dio. Erraz aurkitu dituzte filosofiarekin bat egin duten Baionako 2 familia. Horrelako asko lortuta gainera, lurren eta etxeen prezioren apaltze orokorra lor daiteke denborarekin. Jabetza pribatuaren ideiatik, etxearen betiko kontzeptuari heldu nahi diote etxalden. Erostiarek ilan diru guzia berriz bilduko dugu. Horrein prestatuko digunei itzuliko, kapitelan txartu direnei ez utzuliko, mena hori badukegu ondoko xedearen burutzeko. Eta emeki hau egin onduan hartzen dugu marja tipi bat, benefizio tipi bat egiten dugu, benefizio horri baliatzen dugu eguneroko gastuentako, mena bai baztertzeko diru pixka bat ondoko erosketentako.